Eman zure gorputzari lo egiteko moduko jarrera erosoa. Eta poliki-poliki, itxi begiak. Arnasa hartu sakon sudurretik, eta eskatu airea lasai. Berriro arnasa hartu, eta utzi airea poliki irteten. Eta berriro. Arnasa sartzen denean, sentitu nola gorputzak lasaitasuna jasotzen duen. Arnasa ateratzen denean, utzi kanpora joaten eguneko tentsioak. Pixkanaka, zure gorputza ulertzen hasten da zerbait garrantzitsua. Orain, atseden hartzeko unea da. Ez dago ezer konpondu beharrik. Ez dago ezer pentsatu beharrik. Gaua, askatzeko unea da. Sentitu nola zure burua apur bat gehiago ondoratzen den burukoan. Sentitu sorbalden pisua. Sentitu bizkarreren pisua. Eta utzi gorputz osoa pixkanaka ohean pausatzen. Orain, harrita eraman aurpegira. Utzi kopeta lehuntzen. Utzi begien inguruko muskuluak erlaxatzen. Begiek atseden hartzen dutenean, garunak seinale oso argia jasotzen du. Lo egiteko garaia da. Utzi masai zurraskatzen. Mihia lasai pausatzen da aho barruan. Eta arnasa geroz eta mantsoagoa bihurtzen da. Arnas bakoitzarekin zure gorputza gehiago erlaxatzen da. Orain imaginatu, sensazio epel bat zure burutik jaisten hasten dela. Lasaitasun olatu bat bezala. Olatu hori zure arpegitik jaisten da. Lepotik sorbaldetara. Eta sorbaldak erlaxatzen direnean, askotan eguneko pisua ere askatzen da. Ez duzu ezer gehiago utzi behar gaur. Gaurko eguna amaitu da. Eta zure gorputzak badaki zer egin orain. Atseden hartu. Lasaitasun olatua besoetatik bera jaisten da. Ukondoak, besaurreak, eskuak, atz puntak ere. Zure besoak guztiz erlaxotuta daude. Pisutxu, lasai. Orain, olatu hori bularreraino iristen da. Zure arnasa leuna da. Naturala, lasaia. Bihotzak erritmo lasaian jotzen du. Eta taupada bakoitzarekin, gorputzak ulertzen du, seguru zaudela. Orain, lasaitasuna sabeleraino jaisten da. Utzi sabela lehuntzen. Askotan, sabela erlaxatzen denean, gorputzak ulertzen du losakonera joan daitekeela. Sentitu nola, gorputz osoa pixkanaka astunago bihurtzen den. Oheak eusten zaitu. Ez duzu ezer egin behar. Bakarrik
utzi gorputza pausatzen. Lasaitasun olatua aldaketaraino jaisten da. Aldakak, izterrak, belaunak, zangoak, orkatilak, eta azkenik oinak, atzpuntak. Orain, zure gorputz osoa erlaxatuta dago. Lasai, pisutsu. Eta gorputza atseden hartzen hasten denean, askotan burua ere pixkanaka isiltzen da. Pentsamenduak ager daitezke, eta hori normala da, baina orain pentsamendu horiek urruntzen utzi ditzazkezu. Zeru batean pasatzen diren hodeiak bezala. Agertzen dira eta desagertzen dira. Ez duzu pentsamenduri jarraitu behar. Ez duzu ezer amaitu behar. Orain, zure buruak gauza garrantzitsuago bat egin dezake. Lo. Zure garunak badaki nola egin. Milaka gauetan egin du. Eta orain, gorputzak baldintza egokiak sentitzen dituenean, loak bere bidea aurkitzen du. Imaginatu orain, gau lasai bat naturan. Isiltasuna, iluntasun leuna, babes moduko bat. Arnas bakoitzarekin, gau horren barruan pixka bat gehiago sartzen zara. Lasaiago, sakonago, eta agian, ohartuko zara pentsamenduak gero eta lausoagoak bihurtzen direla. Astiroagoak, isilagoak, eta hori ondo dago. Zure gorputza, losakonerantz doa. Berreskuratzeko lo bat, sendatzeko, indarra berriztatzeko. Eta agian, momentu batean, ez duzu hitz hauek entzuten jarraitu beharko. Loak, berak eramango zaitu. Sakonago, lasaiago, eta zure gorputza, gau osoan zehar, atseden osoan egongo da. Arnas bakoitzarekin, pixka bat gehiago lo, pixka bat gehiago isiltasunean, pixka bat atseden handituz, eta loa heltzen denean, utzi zure burua eramaten, lo sakonera, lasaitasunera, atseden oso batera.